Paristik ekarriko dute 1555 Bernat Etxeparek idatzitako euskarazko lehen liburuaren ale originala eta Baionako Euskal Museoan izango da ikusgarri urtarrilaren 11 arte. 2011an Gasteizera ekarri zuten Eusko Legebiltzarreko erakusaretora eta ordutik hona Frantziako Liburutegi Nazionalean gorde izan dute. Elak Israelekin harreman guztiak eteteko eskatu die Pradales eta Txibiteri. Sindikatuak Eusko Jaurlaritza eta Nafarroko gobernuei estatu zionistarekin dituzten kontratu komertzial eta instituzional oro bertan bera uztea erregu egin die. Israelek Palestinaren lurraldea kolonizatzen jarrai dezan eragoztea ezinbestekoa dela adierazi dute. Iazko azaroan, Germán Rodríguez Aizen anaiek eta San Ferminak 78 gogoan elkarteak 1978an Espainiako poliziak Iruñean erail zuen gaztearen auzia ikertzeko eskaera egin dute. Hala ere, giza eskubideen eta memoria demokratikoaren salako fiskaltzak eskaera hori deuseztatu egin du. Ia 2 urte pasatu ondoren, elkarteak inolako izapiderik ez dela egin salatu du. Gabon guztioi eta ongi etorri urriaren 13ko albistegira. Istilu larriak izan dira Gasteizen igande honetan urriaren 12. Ertzaintza manifestarien aurka oldartu eta hainbat zauritu eta 19 atxilotu utzi ditu. Hala ere dagoeneko aske daude. Informazio gehiago Maite de Feliperen eskutik. Istilarriak izan dira igande honetan Gasteizen Falange Espainolak hispanitatearen eguna ospatzeko egindako ekitaldian. Ekitaldi hori salatzera hurbildutako manifestarien aurka oldartu da ertzaintza. Hainbat zauritu utzi ditu eta 19 lagun atxilotu ditu. Dagoeneko guztiak aske utzi dituzte. Istilu larriak izan dira Gasteizen igande honetan Falange Espainola eskuin muturreko taldearen kontra egindako mobilizazioan. Urriaren 12ko ekitaldi nagusia ospatu dute hiriburuan, ertzaintzaren babespean, Espainiako eta Falangearen banderaz ornituta. Ekitaldia salatzera hurbildutako manifestarien kontra oldartu da ertzaintza eta hainbat zauritu eragin ditu. Bestalde, 19 lagun atxilotu ditu, baina dagoeneko aske utzi ditu. Atxiloketak eta ertzaintzaren jarduna salatzeko mobilizazioak egin dituzte igande arratsaldean. Dena den, instituzioek polizia babestu dute. Maider Etxebarriak Gasteizko alkateak babesa adierazi die agentei eta istiluak gorrotoa eta violentzia oinarri duten diskurtsoen ondorio izan direla adierazi du. Erne sindikatuak ertzaintzako buruaren eta ertzaintzako herritarren babeserako arduradunen dimisioa eskatu du. Eta igande goizean Gasteizen egindako operatiboa beste behin erridikulua izan dela ohartarazi du. Euspelek eta Zipek berriz operazioaren hutsegitea agente faltari egotzi diote. Naiz eta ertzaintzako 8 furgoneta, helikoptero bat eta zenbait dron airean egon diren. EH Bilduk bere aldetik gertatutakoaren irakurketa egin du, esanez guztiz gaitzesten dituela baimenik jaso beharrez zuen kontzentrazio faxistaren ondorioz gertatutako istiluak. Oskar Matutek argi utzi nahi izan du Euskal Herria antifaxista dela eta ez dagoela tokirik turismo faxistarentzat. Gipuzkoako batzar nagusiek abian jarri dute itsaso eta Angiozar toki erakunde txiki izendatzeko prozesua. Foru arauaren aldaketa tramitatzeko baimena eman dute itsaso eta Angiozarren salbuespena ahalbidetzeko. EH Bilduk eta EAJak aurkeztu dute proposamena eta alderdi politiko guztiek aho batez babestu dute. Argi berdea eman diote itsaso eta Angiozar toki erakunde txiki izendatzeari. Gipuzkoako batzar nagusiek aho batez onartu dute foru arauaren aldaketa izapidetzea. Bai, hau batez onartuta edo aintzakotzat hartzen da proposamena kasu honetan. Gipuzkoako batzar nagusiek foru arauaren aldaketa tramitatzeko baimena eman dute itsaso eta Angiozarren salbuespena ahalbidetzeko. EH Bilduk eta EAJak aurkeztu dute proposamena eta alderdi politiko guztiek aho batez babestu dute.
Itsaso gaur egun Ezkio udalerriaren barruan dago, eta Angiozer Bergarako auzoa da. Udalerri bati atxiki zitzaizkion 60ko hamarkadan bizilagunen borondatea kontuan hartu gabe, gutxienez 500 biztanle izateko betekizuna indarrean zegoela eta. Bada orain Batzar Nagusietan onartutako aldaketak salbuespenak planteatzen ditu itsaso eta Angiozarrentzat, tokiko erakunde txiki bihurtzeko aukera eman da. Batzar Nagusiek ontzat eman dute erreklamazio historiko hori osoko bilkuran eta bertan izan dira Bergarako eta Ezkio itsasoko alkatak eta udal ordezkariak, baita itsaso eta Angiozer desanexionatzearen aldeko plataformetako kideak ere. Egoera horretan itsasok eta Angiozarrek kudeaketa errazagoa egin ahal izango dute, euren behar eta interesei autonomia handiagoz erantzun ahal izango diete eta azken batean nolabait esateko bizitza kalitate hobea izango dute. Eman diezaiogun behingoz irtenbide afera hauei. Beti ere jatorrizko udalaren borondate demokratikoa errespetatuz. Beste zenbait aurrekari ere badaude Gipuzkoan, Ereinotzuk, Itziarrek eta Igeldok toki erakunde txikien izendapena dute. Bada arauaren aldaketak izapidetzen jarraituko du orain eta beraz itsaso eta Angiozar toki erakunde txiki izendatuko dira behin betiko datozen asteetan. Sumar mugimenduak zezenketen abolizio praktiko eta eraginkorra lortzeko ekimen parlamentarioa aurkeztu du Eusko Legebiltzarrean. Aktualitateko beste hainbat kontu ere jorratu dituzte gaurko prentsaurrekoan. Xabier Alo izan da bertan. Sumar mugimenduak legez besteko proposamen berria aurkeztu du Eusko Legebiltzarrean tauromakiaren abolizio praktikoa eta eraginkorra lortzeko. Espainiako Kongresuak berriki atzera bota du Ez da nire kultura izeneko herri ekimen legegilea eta horri erantzuteko aurkeztu du Sumarrek ekimen parlamentarioa. Euskadiri begiratzen badiogu bakarrik, tauromakia gainberan dagoela ikusi dezakegu. Asistentziak bera egiten du eta dirulaguntza publikoen edo eskuko gastuen mende dago ia erabat. Gainera, Euskal gizartearen 70% eta gazteen 85% baino gehiagok zezenketak baztertzen dituzte. Bestalde alderdiak gogorarazi nahi izan du 2024ko urrian Eusko Jaurlaritzako alderdiek atzera bota zutela abortua osasun publikoan bermatzeko lege proposamena, oraingoan baina beste proposamen bat aurkeztu du abortua Osakidetzan erabat integratzeko, egutegia finkatzeko eta eskubidea osasun publikoaren baitan biltzeko. Eta azkenik babesa erakutsi dio Ontzidia solidarioari eta azpimarratu du era berean Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak ezin dutela giza eskubideen defentsak idatu, CAF bezalako enpresa publikoak gerra krimenetan zuzenean edo zeharka laguntzen duen bitartean. Mugimendu feminista kalera atera da Palestinako genozidioa salatzeko eta emakume palestinarrei babesa adierazteko. Iruñean, Israelekin harremanak etetea eskatu dute eta greba orokorra egitea proposatu dute gizartearen eta erakundeen presioa areagotzeko. Euskal Herriko 10 herri eta auzo ezberdinetako mugimendu feministako kideak kalera atera dira Palestinaren genozidioa salatzeko eta Palestinako emakumei babesa adierazteko. Iruñari dagokionez, enpresek eta erakundeek Israelera armak bidaltzeri uztea eta erregimen sionistarekin merkataritza harremanak haustea eskatu dute. Emakume palestinarrek duela aste batzuk mezu argi bat helarazi ziguten argitaratutako agiri baten bitartez. Emakume palestinarrak jasaten ari diren genozidioa salatu. Palestinaren aldeko ekimen eta mobilizazio feministak antolatu. Erakunde eta gobernuei presioa egin eta Israelera armak bidaltzeari uzteko. Israelen aldeko eta okupazioaren erregimena betikotzen duten enpresa eta erakunde guztiei boikota egin. Nafarroko gizartearen erantzun irmoa eskatu dute feministek. Kolektiboak gainera Europako gobernuen konplizitate isila salatu dute. Eta feminismoak antikoloniala eta okupaziopean bizi diren emakumeekin solidarioa izan behar duela nabarmendu du. Azken asteotako mobilizazioen ondorioz kolektiboak presio maila igotzea eskatu du. Urriaren 15erako deitutako lanuzte simbolikoa ez dela nahikoa adierazi du eta erantzun sozial eta instituzional zabalagoa bultzatzeko greba orokorra proposatu du.
Talde ugarik Araba ez dagoela salgai aldarrikatu dute larunbat honetan Gasteizen egindako elkarretaratzean. Parte hartzaileek salatu dute aurre ikusten diren makroproiektuak ez direla herritarren mesederako. Talde ugarik Araba ez dagoela salgai aldarrikatu dute larunbat honetan Gasteizen egindako elkarretaratzean. Ohartarazi dute herrialdean dauden makroproiektuak ez direla herritarren mesederako eta deskarbonizazio eta burujabetza energetiko diskurtsoekin konbentzitu nahi dituztela, baina hitz horien atzean multinazionalak, negozio pribatuak eta poltsikoak ate birakariz bete nahi dituzten politikariak baino ez daudela. Agerraldian salatu dute deskarbonizazioari buruz hitz egiten duten berberak direla, gero plataforma logistikoak eraikiz kamioiak ugaritzeari bide ematen diotenak eta hegaldien bidez erregai fosilen kontsumoa handitzen dutenak. Era berean gogorarazi dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako energia berriztagarrien lurralde plan sektorialari 50.000 alegazio baino gehiago aurkeztu dizkiotela eta hala ere instituzioek ez ikusiarena egiten jarraitzen dutela. Testuinguru horretan Jaurlaritzari eta Arabako Foru Aldundiari aurpegiratu diete abeltzaintza eta nekazaritza babesgabe uzten dituztela eta landa eremuak negozio pribatuen zerbitzura jartzen ari direla. Hori gutxiez eta Araban beste hainbat proiektu martxan jarri nahi dituztela salatu dute. Hoien artean abiadura handiko trena, datu zentroak eta plataforma logistikoak. Hoien aurka daudela argi utzi dute. Euren hitzetan paradogikoa da hirietan emisio gutxiko eremuak inposatzen diren bitartean, herriak, mendiak eta nekazaritza lurrak industriaz eta logistikaz bete eta privatizatzea. Bilabezetako langileek grebarekin jarraitzea erabaki dute azkenean. Moventiz TCC enpresak eta UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek hitzartutako eskaintzari uko egin ostean. Joan den astean egin zen erreferenduma mobilizazioekin jarraitzeko ala ez erabakitzeko. 6 botoren aldea egon zen, 228 boto mobilizazioei eustaren aldea agertu ziren eta 222 boto akordioa onartzaren alde. Bilabezetako langileek grebarekin jarraitza erabaki dute azkenean. Moventiz TCC enpresak eta UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek hitzartutako eskaintzari uko egin ostean. Joan den astean egin zen erreferenduma, mobilizazioekin jarraitzeko ala ez erabakitzeko. 6 botoren aldea egon zen, 228 boto mobilizazioei eustearen alde agertu ziren eta 222 boto akordioa onartzearen alde. Aurreko astelenean akordioaren oinarri bat eman zen Moventiz TCC enpresaren eta langileen artean. Zeinak KPI-ari lotutako soldata igoera, atzerapenen ordainketa, jai egunengatik eta gauekotasunagatik plusen hobekuntzak eta urteko lanaldiaren murrizketa hartzen zituen. UGTek eta Comisiones Obrerasek akordioa babestu zuten eta ELA, LAB eta ATU sindikatuek protesta luzatzeko eskatu zuten. ELA, LAB eta ATU sindikatuek uste dute eskaintzak ez duela egiturazko hobekuntzarik bermatzen, ordutegia gehiago murriztea bermatutako atsedenak eta lanaldi osoko kontratazioa exigitu dute. Bestalde, enpresako zuzendaritzak deitoratu egin du emaitza eta greba bertan bera utzi arte ez duela negoziatuko adierazi du. Gaur, Asebier elkarteko Pepa Gozalo psikologerekin egongo gara gaixotasun arrarori buruz hitz egiteko. Kaixo Pepa, zer moduz? Kaixo, ondo. Hasteko, konta iguzu zer den Asebier. Vale. Asebier, Asociación Euskadi Elkartea de Enfermedades Raras, EBH, irabazi asmorik gabeko erakunde bat gara eta gure jarduera eremuak Bizkaiko, Arabako eta Gipuzkoako lurralde historikoak dira. Da, zertan datza, zuen lana? Gure lana funtsezko bi alderditan oinarritzen da, gaixotasun arraroak dituzten eta diagnostikorik ez dituzten jendeari eta haien familiei laguntza ematea eta haien eskubideak defendatzea. Helburu hori eskuratzeko garrantzitsua iruditzen zaigu aliantzak sortzea, norekin? Aliantzak erakunde publikoekin,
beste elkartekin, unibertsitate eta ikerketa zentroekin, beste profesionalekin, eta horrek gure bazkideen ongizate eta bizikalitatea hobetzera laguntzen gaitu. Gure eginkizun nagusia, esan dudan hori, bizikalitatea hobetzea da, eta gure konpromisoa pertsona honen autonomia eta autodeterminazioa sustatzea da, beharrezko laguntzak eta eskainiz. Gizartea sentsibilizatzen saiatuz eskola, lurralde edo jardunaldi desberdinetan. Bizikalitate hori hobetzeko ASEBIERren arlo desberdinak lantzen ditugu, eta nik lan egiten dudan arloa laguntza psikologikoa eskaintzen dugu, banakako eta taldeko laguntza psikologikoa, eta baita egiten ditugu tailer psikoedukatiboak, eta gero beste arloetan beste jarduerak egiten dira, adibidez aisialdirako jardunaldiak, prestakuntza edo garapen pertsonalerako tailerrak, jarduera asko antolatzen ditugu. Da, zer da gaixotasun arraro bat, hau da, zein ezaugarri izan behar du gaitz batek, arraro bezala izendatzeko? Gaixotasun arraroa da 2000 biztanleko kasu bat baino gutxiagoko prebalentzia duena, bakarrik hori. Orduan, Euskal Autonomia Erkidegoan, badakizu zenbat pertsona bizi diren gaixotasun arraro batekin? Azken urteko Euskal Autonomia Erkidegoko gaixotasun arraroen erregistroaren txostenak dio kasuen guztizkoa 13.509 kasukoa da, dela 13.385 pertsona ezberdin guztira. Izan ere, pertsona batek gaixotasun bat baino gehiago eduki dezakete. Orduan, gaur egun, Euskadin 1.322 gaixotasun arraro ditugu, eta 21 kategoriatan bilduta daude. Baina oso garrantzitsua da nabarmentzea diagnostikorik gabeko pertsonak kopuru handi bat dagoela eta erregistro horren kanpoan geratzen direla, eta baita gaixotasun arraroen kasuak daude erregistro horren kanpo, orduan zehatz ez dakigu zenbat kasu diren. Da, orduan, gaixotasun mota hauek jasaten dituztenen artean, egin daiteke halako profilik? Kasu gehienak adin pediatrikoan agertzen dira, jatorri genetikokoak direlako edo sortzekiko anomaliak dituztelako. Hala ere, prebalentzia handiagoa da helduaroan. Haurren gaixotasun asko hilkortasun handia dutelako, eta beste gaixotasun batzuk helduaroan agertzen direlako. Eta emakumeen gizonen artean ez dago alderik, eta ez da nabarmena, aldea ez da nabarmena, eta ez dago bestelako ezaugarririk profil bat egiteko. Orduan, suposatzen dut, ez jakitasun handia dagoela oraindik gizartean gaixotasun arraroen inguruan. Bai, jakitasun handia dago oraindik ere gizartean gaixotasun arraroen inguruan, eta ez jakitasun hori arlo desberdinetan hauteman daiteke. Lehenik, gizartearen gehiengoa ez daki zer diren gaixotasun arraroak, eta zenbat gaixotasun arraroak dauden, uste dugu pertsona gutxi direla, baina egia da milioika pertsonei eragiten diela. Horregatik, uste dugu oso garrantzitsua dela gaixotasun arraroen nazioarteko eguna ospatzea, otsailaren azken eguna dela, 28 edo 29,
eta horrek ikusgarritasuna eta gizartea kontzientziatzeko balio du. Bigarrenik, osasun arloan profesional askok ez dute informazio nahikorik edo ez dute interesik gaixotasun honen arrarotasunagatik edo konplexutasunagatik. Hala ere, azken aldian egia da interesa eta konpromisoa handiagoa dela eta pizka bat aurrerapen handiak egon direla arlo honetan. Hirugarrenik ere ezakitasuna hauteman daiteke gizartean mitoak eta estigmak existitzen direlako oraindik ere. Adibidez, pertsona askok uste dute gaixotasun arraro bat izateak desgaitasuna izatea esan nahi duela edo kutsatu daitekela. Gure elkarteko aurren artean bullying kasu asko daude. Eta, guzterrek diskriminazioa eta bakardadea zor dezake. Gainera, sare sozialetan informazio osatu gabea edo zehaztu gabea dago eta horrek gaizki ulertuak sustatzen ditu. Azkenik, komunikabideetan gutxi hitz egiten da gaixotasun arraroi buruz eta hezkuntza sanitario eskasa dago. Lehen, Pepa, aipatu duzu, ezinbestekoa dela diagnostiko bat lortzea, ezta? Nolakoa da diagnostiko hori lortu arteko prozesua? Gaixotasun arraroen ezaugarri bat da diagnostikoaren zailtasuna, bai. Gaixotasunaren lehen sintomak agertzen direnetik diagnostikora iritzi arteko denbora luzea izan daiteke. Sintomak ohiko gaixotasunekin antzekoak izan daitezke, baina ez dute tratamenduari erantzuten. Horrek zailtasunak eragiten ditu diagnostikoan. Pertsonak hainbat espezialista edo beste autonomia erkidegoetara joan behar dira gaixotasunaren izena jakiteko eta diagnostikorik gabe dauden pertsonak egoera honetan daude eta horrek sufrimendua eragiten du. 2000 lehen aipatu dudan txostena, 2014ko Euskal Autonomia Erkidegoko gaixotasun arraroen txostenaren arabera, diagnostikoa lortzeko denboraren batez bestekoa Euskadin 3 urtekoa da. Europa mailako datuei erreparatzen badiegu ordea, gaixotasun arraroak dituzten familien erdiek 6 urte baino gehiago itxaroten dute, diagnostikoa lortzeko eta familien 20%-ik hamarkada bat baino gehiago. Da, behin diagnostiko hori jaso ostean, nolakoa da gaixotasun arraroa duen norbaiten egunerokotasuna? Gaixotasun arraroa duen pertsona baten egunerokotasuna zailtasun ezberdinez beteta dago. Adibidez, haurren kasuan, familiek ospitalean edo terapia espezializatuetan ordu kopuru handiak eman behar dituzte eta horrek familiaren antolakuntzan eragina du. Gainera, gurasoen kasuetan lanak egokitu behar dira, batzuetan posiblea ez dena. Horrez gain, eskola egokitua bilatu behar dute. Zenbaitetan eskola hori ez dago haien etxetik gertu edo ez da neba arreben eskola bera. Helduen zein haurren kasuetan ondorio ekonomikoak nabarmenak dira, gaixotasun arraro bat izateak gastu asko dakarreta, desplazamenduak, egokitzapenak, baliabideak, terapiak. Eta administratiboki ere familiek hainbat buruhauste aurkitzen dituzte, itxaron epeak, zailtasunak, informazio falta, gehiegizko burokrazia, eta horrek
familien frustrazioa areagotu egiten du eta pazientzia agortu. Zer eskatuko zenieke erakunde publikoei? Vale. Hemen gustatuko litzaidake aipatzea Euskadi I+D+I arlo horretan erreferentea dela, 3.000 pertsona inguru dituela ikerketan eta 870 proiektu martxan daude. Hala ere, gaixotasun arraroen detekzioa etengabeko erronka da medikuntzan eta ikerketa oraindik mugatua dela. Horregatik eskertuko genuke gaixotasun arraroen ikerketa lehenestea alde batetik. Beste aldetik uste dugu pazienteen elkarteen lana kontuan hartzea garrantzitsua dela, haien errealitateak ezagutzeko. Erakunde publikoek aholkularitza eta jarraipen etengabea eskaini beharko lukete, bereziki osasun mentalaren garrantzia eta arreta publikoa bermatzea ezinbestekoa da. Eta laburbilduz, ikerketa bultzatu, ikerketa bultzatu, pazienteen elkarteak kontuan hartu, jarraipen publikoa indartu eta osasun mentala bermatu beharko lirateke. Da, etorkizun hurbil horretan, Azebiarretik, baduzu ekintza edo ekimen konkreturik prestatuta? Bai, Azebiar elkartean hainbat ekimen eta jarduera egingo ditugu, hurrengo hilabeteetan. Hain zuzen ere, Euskadiko udalerri desberdinetan sentsibilizazio jardunaldiak antolatuko ditugu, jardunaldi zientifikoak eta voluntarioentzako prestakuntza saioak. Horrez gain ikastetxeetan hitzaldiak ere egingo ditugu, gazteen eta umeen ezagutza eta empatia sustatzeko. Kalean maila informatiboak jarriko ditugu, herritarrei informazioa eta orientazioa eskaintzeko. Eta azkenik aisialdiko jarduerak, tailer psikoedukatiboak, autonomiarako saioak ere egingo dira. Parte hartzaileen ongizatea, autoestimua indartzeko eta bakardade ez hautatu hori saihesteko. Uste dugu pazienteen parte hartzeak sustatzeak eragin zuzena duela gaixotasun garapenean eta gizarteko beste eragileekin batera arituz estrategiak definitzeko, medikuntza etikoa garatzeko, proiektuak ebaluatzeko, osasun arretaren kalitatea hobetzeko, ardatza pertsonan jartzen dela eta hori da Azebiarren helburu nagusia. Eskerrik asko, Pepa, gurekin egoteagatik eta saltzagatik, hain ez ezagun den gai bat inguruen. Eskerrik asko zuei. Eta laster arte. Bai. Gaurkoan, Sara Sosaiaren Blue abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi zenezkero. Mila esker zuen arretagatik ongi izan eta bihar arte.